Antzina jan lo egin zein dibertitzeko, gauzak trukatzen ziren modu anitzeko. Baina geroz mundua desborobiltzeko, txamponak sortu ziren txamponak biltzeko, eta orain dirua behar bizitzeko. Nola xaguak gazta ahoratzerako, zepoan jausten gara konturatzerako. Kooperatibak ere gaurtik gerorako, pentsatu behar luke denon onerako, nola lortu dirua eta zertarako. Merkatu librearen ezkutuko untza, ari denean bide egiten goruntza. Finantzak behar luke izan poltsa utxa, bete ala dena bestentzat laguntza. Asmorrekin sortu zen laboral kutxa. Mondragonek egiten ari den karreran, beti autokritiko izateko eran. Segidezala eta ez preseski egan, beti begi txiki bat jarririk sakelan, baina handiago bat gizartearengan.